Bueno, gaude gaur hemen, hori, kirol kudeaketako hitzarmena blokeatuta dagoela. Eskatzen dugu hori gutxienez KPI-a eta bueno, beste gauza baino, baina, osea, importanteena KPI-a erosteko ahalmena ez galtzeko eta hori, pues patronalak greba aurkeztu genuenean, ba aurrengo egunean esan zigun ez zutela, osea, 3,5-tik mugituko. Orduan, pues eske ez dugu beste biderik ikusten. Greba egite, osea, hau da gure irten bidea azken. Desblokeatzeko hitzarmena. Langileak daude haserre, osea, bueno, asko gainera, osea, aukete igual, hori diru arazoak, osea, azkenean langile asko dira emakumeak, langile asko dira gazteak eta gehien bat dira jornada partzialekin, ez dute ehuneko hori, orduak lan egiten orduan, pues azkenean gutxi kobratzen dute eta orduan, pues azkenean, pues gaizki daude langileak.